Apurtu nahi izan zituzten igalak, itzali nahi izan zuten bihotze ederra. Barneko konfrontazio konstanteak, negarrez sortutako ibai zauritua. Lapurtzen saiatu ziren irrifarra, barnean sortutako ekaitza. Lo egin ez zenuen gauetan, galdutako distira berriz piztuko da. Baina gau horiek beno behartu ametsoiek sortzeko argi hori berriro piztuko da, da sientate askatuko gara. Mendeko ez da ohiko punk rock taldea, baizik eta erresistentzia, amorrua eta energia gordina hortzara eramaten dituen soinua. Haien doinua azkarrak eta oldarkorrak dira, eta hitzek gizarteko injustiziak, matxinada eta bizitzaren alde ilunak jorratzen dituzte. Punkaren esentzia errotuta, baina beti ukitu pertsonal batekin. Mendeku indartsu dator, ez inor atsegintzeko, baizik eta egia oihukatzeko. Presal zaude soinuaren errepresaliarako? Torturatzen zaituzten deabru horiek, arrastak aramaten dituzun kateak, itotzen zaituzten iraganeko mamuak. Nauzotu egingo dira, berriro gurutzatuko dira begiradak, aurpegia malkoz lehortuko da, ilargia lapurtzen dugun bitartean, lastanduko dugu egun sentia. Egun sentia, egun sentia, egun sentia, egun sentia, egun sentia. Zure begietan ikusitako beldurra bihotzaren balkoa goitza. Amez gaiztoela bankada bakoitza, jadanik daukago esperantza galduta. Zure begietan ikusitako beldurra bihotzaren balkoa goitza. Amez gaiztoela bankada bakoitza, jadanik daukago esperantza galduta. Gaurkoan, punk rock talde batekin hitz egitera etorri gara, Mendeku. Baina taldea ezagutzen ez duenarentzat noiz sortu zen eta zein helbururekin. Taldea 2002an sortu genuen, hasieran ez zen izango gauza serio bat. Broma moduan egin genuen taldea, kuadrillarekin barbakoa bat egiten hori. Sortu zen talde bat egiteko ideia, kuadrillaren talde bat, eta hori. Hasieran ez zen zerbait serioa izango, baina gutxinaka gustatu zitzaigun ideia, eta hori, joan ginen bilatzen integranteak eta hori, elkartu ginen entzaiatzeko, eta hasi ginen gauzak egiten, ez?
Eta zen momentutan bihurtu zen hobby bat edo bromako zerbaiten plan. Benga, nik jotzut ez dakit ze, ni ere animatzen naiz eta nik jotzut hau, nik zezaize, eta zen momentutan errantzen duten, ostras, pues igual honek badu segida bat. Hori, eske hasieran Aitorrek adibidez argi zeuen abestu nahi zuela, gustoko zuen betianik abestea, ez zuen inoiz abestu ez da talde batean. Eta hori, ni jotzen nuen basua, duela 2 urte lehenagotik edo, 2020an hasi nintzen uste dut. Bai, hori da. Eta hori, Julenek ere gitarra jotzen zuen, Argi nere klasera joaten zen eta bateria jotzen zuen, eta horrela hasi ginen. Eta Jon gitarra, hori da. Hasi ginen entzaiatzen eta gustatu zitzaigun, eta gutxinaka hasi ginen abestiak konposatzen. Abestiak sortzen, gero konturatu ginen abestiak ez zirela txarrak eta erabaki genuen disko serio bat grabatzea eta pues, hor sortu zen nolabait Mendeku taldea. Hori da. Eta zeba Mendeku? Mendeku, pues, izen aldatu genuen 1000 aldiz. Bai, bilatu genituen hainbat izen eta azkena, Mendeku. Osea, ez dago arrazoi serio. Sin más, izena. Gustoko genuen izen bat eta aukeratu genuen azkena Mendeku. Osea, genituen izen asko buruan, baina azkena... genuen zerrenda bat eta... Bai, eta Mendeku. Mendeku Iruña herria? Bai, Iruñako herriako zena. Bai, eta gero aldatu genuen, Mendeku punk rock, Mendeku sekas, edo... Baina oraindik bilatzen baduzu Mendeku Iruña herria gertzen da. Bai. Nik onate etortzen nengoenean, kotxean, bilatu behar izan dizuet, Mendeku Iruña herria, ze Mendeku jartzen manuen, agertzen zaia, bertza gauza totalmente desberdina. Bai, Mendeku diska, gero, bai, agertzen zen nahi. Pues... Eta Mendeku itxua, tamien nahi. Sí. Erran bezala ez, taldea 2022an sortu zen, eta nola baloratzen duzue 2022tik 2025 egindako ibilbide hau, ez dakit, ez azkenean, erran bezala ez, bromako zerbait ez, orain seriogo bihurtu den zerbait ez, dakit nola baloratzen duzuen urte hauek? Hori, osea, taldea aurkeztu genuen, talde seriotzat bezala, aurkeztu genuen pasaren urtean, argi genuen diska batekin aurkeztu nahi genuela taldea, azken fian, nik uste dut, zure diskarekin edo zure abestiekin hasten baldin bazara jotzen, ez dakit, nik adibidez halako zerbait nahiago gut, ez bertsioak eta, azken finean, beste talde batzuen abestiak dira, eta hori, batez ere argi genuen gure diskarekin hasi nahi genuela, eta hori, izan genituen bi urtez, egon gara lan egiten eta diska prestatzen, orduan ikusi ginen prest, ja, deitu genion Estudioska, osea, deitu genuen Estudioska, grabatu genuen diska, eta hori, atea genuen. Eta ze harrera izan du publikoan egintako lanak? Lehen urtea nik uste dut oso ona izan dela, zenbako 16 kontzertu edo 17 izan ditugu, maiatzatik ekaine, maiatzatik abendura arte. Hori da, maiatzatik abendura eta oso ongi. Gainera jo dugu, pues, gustoko genituen taldeekin eta pues, ezagutu dugu jende asko eta hori pues, baloratzekoa da baita. Eta hori. Azkenean gustora sentitu zarete holtzaren gainean? Bai, oso gustora. Osea, aurkeztu genuen diska 2024an pues, txantrako jaietan eta hori izan zen inflexio puntu bat esan genuen hostiaz. Jendeari gustatzen zaio egiten duguna, orain ja tope fuego, hasiko gara ja beste abesti bat konposatzen, kontzertuak ongi prestatzen, ja hartu genuen nolabait serioago, kontzertu hortik aurrera hartu genuen ja serioago dena. Akaso Iruña herriko bertze talde batzuen influentzia ere izan duzue horrelako musika sortzerakoan? Pues lehenengo diskarako, adibidez, bideoklipa duen abestirako lagundu ziguten Sustraiko berriek lagunak. Orduan, pues, bai, osea, ni ditut lagunak musikariak girenak, denok ditugu, eta laguntza eskatu diegun, pues, edo Spotifyra igotzeko abestiak, YouTubera igotzeko abestiak, portada egiteko, bideoklipa grabatzeko, pues, egin dugu lagunen bitartez dena. Osea, ez genuen dirua, ez genuen deus, eta pues, probestu genuen pues, lagunak genituela hortik tiratzeko. Autogestionatua dena, ez? Bai. Claro, denak ikasleak gara, inork ez dauka dirurik, eta, osea, diska grabatzeko adibidez,
Bai, pues familiarekin hitz egiten ez, un poco lo que tienes tú ahorrado eta hortik, osea, tiramos de eso, baina ongi. Beste guztia hori, autogestionatua dena. Bai, autogestionatua eta gure kabuzena. Azkenean talde txikiak edo autogestionatzen dire edo bertan geratzen dira, ez? Horrela, zen, orokorrean ez daukazu, ez diru laguntzarik ez alako gauzak, osea, alako taldeentzat ez daude, eta orduan, te tienes que buscar las castañas. Eta, bueno, zuen zedean zuten ibili naiz, eta ikusi duten euskaraz dagoela, ez dakit zergatik euskaraz egiteko autu hau. Argi genuen, batez hori ez, hemengoak gara, Euskal Herrikoak gara, eta hemen euskaraz hitz egiten da, beraz, zergatik ez egin euskeraz, ez? Milaka talde daude gaztelaniaz kantatzen dutenak, eta zergatik ez jarraitu pixkat estilo hau ere euskaraz egiten. Batez horregatik. Eta hautatu genuen euskeraz egingo zirela bestio guztiak, eta horrela izan da, eta horrela izango da. Autu politiko bat dela errango zenukete? Politikoa, pues, bai, gure politika pues, hori da, eta gainera pues, hizkuntza propioa dugunez, pues, probestuko dugu pues, abestiak gure hizkuntzan egite. Nola errango zenukete dagoela talde antolatua? Nork erabakitzen du zer taldean? Ezakit norbaitek lehenengo letrak egiten dituen, gero bertza batek melodia jartzen dion, edo nola erabakitzen duzu taldea? Orokorrean ez daukagu estruktura jerarkikorik edo, osea bai, abestiak idazte ditugu Julen eta biok, eta gero, ezakit, bai Julenek konposatzeu bere kabuz, gero bidaltzen dizkigu ideiak, eta gero denak ematen diogu buelta bat, edo. Eta nire kasuan, ni bai elkartzen dizela Jonekin, beste gitarrarekin, eta hori sortze ditugu melodiak, eta gero idazte dut. Osea, normalean horrela. Eta gero bidatze dizkiaten eri, eta nire batze ditut gidak etxean, ordenagaiarekin, eta pues, nola sonatzeko pixkat ja estudio. Eta inspirazioa non aurkitzen duzu kantak letrak aurkitzeko? Pues bizipenetan. Bizipenetan, gero oraingo epean, pues, ja sartu gara ja tema sakonetan, ja, pues, bai, pixkat. Zerri kantatzen diozula errango zenuke? Baduzek gai konkreturen bat kanteteko letretan edo? Lehenengo izkan idatzitakoak nire bizipenetan idatzitak. Eta ja momentu de inspirazion, nuenean momentu de inspirazion eta hortik aurrera idazten dituen. Gauza ere, lehenengo diskan, bai, bakoitzak idatzi zuen nahi zuena, eta sartu genuen diska batean, ez? Baina beste epe honi begira, bai esan genuen igual, eginen dugu, ez dakit, nahi dugu honetaz hitz egin o honetaz hitz egin. Eta bai bilatugu igual más temas amplios edo, ez? Bai, beste estilo bat edo. Bai, adibidez, pues, egin duan azken abestia da eskutitz bat, de preso batena, beramari, gero bestea da del amor propio, maitasun propioari buruz, eta gero idatzi duzuna da ja beste pertsona bati bideratuta ez. Baina orokorrean hori, pixkat ere, o bizi izan duguna, o gustoko duguna. Azkenean barruan dituzuen gauzak askatzeko nola baiteko bidea dela errango zenuketen. Bai. Bai. Txai, idazten dugu nahi duguna, sentitzen duguna momentuan, eta gero ja hortik aurrera ateratzen da bestia. Eta bestiak hor du bere berezitasuna. Akaso kantak idaztea psikologora batea bezala da zuentzat? Batzutan, bai. Antzeko, bai. Ez da bide txarra? Ez. Ze musika egiten duzula errango zenuketen, nik argi dut, baina ez dakit ezagutzen ez zaituzten entzat, ze musika mota egiten duzula errango zenuketen? Gurentzat, popoi. Egiten dugu popoi, pero... Guretza, baina punk rocka egiten dugula... Bai, batez punk rocka, igual bai, bada, disko berri hontan, o EP berri hontan, bai nabari dela punk rockaren esentzia gehiago, ez? Bai. Igual lehenengoan, gaur egunean, bada oso zaila, ez? Estilo konkretu bat esatea. Bai, eta guretzat ja brometan da popoi, baina teorian da punk rock, baita. Gustako esatea punk rocka dela. Lehenengo diska punk rocka dela deritzogu, baina
Ez dakit. Galdera hau egiten ari naizen guztietan denak eraten dute, eske horrena nitza da gaur egunez, dauden estiloak, eta denak eraten dute, bai, pues izan, punk rock. Baina guretzat ez, ze nik uste dugu hori dela, igual akaso punk rocka dela gehiago, mas kañero, mas no seke, guk igual ez du egiten ez? Claro. Gu egiten dugu melodikoagoa. Saiatzen gara melodikoagoa egiten, adibidez lehenengo diskan sartu nituen bi abestitan saxoa, baita jotzen dela saxoa eta sartu nituen bi abestitan saxoa, eta nolabait melodikoagoa dela pentsatzen dugu. Eta bueno, gero ere badaudela pila bat talde esate dutena punk rock egiten dutela, pero eske talde bakoitzean, kriston diferentzia ez, eta... Eta punk rocka dela nolabait, oso zabala. Bai. Eta zertan inspiratzen zarete horrelako musika egiteko? Pues betidanik entzun ditugun taldeetan. Txikitatik entzun ditugun taldeetan. Osa, azkenean zuek entzun duzuen hori egin duzue? Bai. Edo egiten saiatu zarete? Hori da, gure estiloa sartu digugu ez, baina orokorrean bai. Gure estilo propioa sartu digu bai, baina musika referentzia da talde guztietan berdina, azken finean. Ez dakit lehenengo kantak egiten ibili zineten hoietan eta gaur egun egiten ari zaretenetan, nabaria ikusten duzuen desberdintasuren bat edo ez dakit bai melodikoki eta bai igual akaso letretan helduagoak direla ikusten dituzu edo zer rango zenukete? Bai, batez ere igual melodikoki bai hobekuntza bat nabari dela ez, Jon etzen gurekin egon hasieratik, eta Jon beranduago sartu zen taldera, eta bai bere estiloa sartze dio, eta nik uste dut abestiak egiten ditula nahiko aberatsak. Aberatsak eta ezberdinak. Akaso orduan joan etorriak hobera egin du edo hortan ere nabaritu duzue, ez? Norbait berria sartu denean ere zuen musika aldatu dela? Bai. Osea, batez ere Julenek badauka bere estiloa konposatzeko, nik badaukan den estiloa konposatzeko, eta beste pertsona bat sartze duzunean, bai nabari dela, ez? Tiroak elkartuz, estilo propio bat sortzen da, eta hori da gure helburua. Mendeku entzuterakoan estilo propioa bermatzea. Ze errepertorio duzule arrango zenuketen? Ez dakit, imaginatzut kontzertuetan zuen kanta guztiak abestuko dituzela, baina gero ere bertsioak egiten dituzue? Bai, jotzeu hori, esan duzun moduan jotzeu gure diska osoa, eta gero hainbat bertso, jotzeu adibidez, Cuando ya no quede nadie, Hellbeer Boys, Ventanas cerradas de J-Punk, Panpinak eta Metralleta, Kagaiju, alako abestiak eta ez daukagu, aukatze ditugu soilik gustatzen zaizkigulakoz. Jotzen ditugun bertsoak gustuko ditugu jotzea de taldes que ya ez dira aktibo, sabes? O abesti zarragoak. Abesti zarragoak eta hori saiatzen gara bermatzen. Orain sartu ditugu berriak eta berri horiek jotze dituzte kontzertu hemen taldeak, baina, bueno. Orduan zuek sortzen duzen euskaraz, baina gero bertsioetan ikusten dut baten bat erderaz izan barko dela ez, Agantxun egon nintzelakoz beraiekin izketan, eta beraiek bai sartzu dutela kantaren batean euskarazko zerbait. Bai, bate dola, bai. Baina gero ere dena erderaz egiten dute ez? Bai, gure diska euskaraz da dena. Eta sartze ditugun bertsioak ja dira gustoko ditugun abestiak eta disfrutatzeko abestiak kontzertuan. Eta kontzertuetan, zen momentutan zaudete edo zarete gustorago zuen kantak jotzen dituzunean edo bertsoetan? Gure kantak ez, jotzen ditugunen. Bai, gure kantak, baina azkenean, gure kantak direlakoz, baina baita ere beste talde batzuen abestiak, son temazos, te lo pasas bien igual. Bai, gu jotzen, pasatzen dugu super ongi jotzena bertsio horiek, baina gure diska jotzerakoan eta ikustean jendeak dakitela zuen abestiak eta hori oso berezia da. Berezi izan behar da ez, kontzertu bat jotzen ari zarenean eta publikoa le está dando todo zure kantak. Bai, ez gure lehen biziko kontzertuan txentren izan zela, jende guztia zekiten abesti guztiak eta guretzat dian zen nola la gente se sabe nuestras canciones. Dakite gure abestiak eta... Eta nahi adibidez ere, igual egiten dit ilusio gehiago,
ez duzun, pertsona bat ez baldin baduzu ezagutzen, eta pertsona horrek zura bestiak baldin badakizki. Bai, Osea, oso berezia da. niretzat adibidez egiten dit ilusio gehiago zen, ezakit, bakizu lagun batek jakingo dituela zura bestiak, baina ez baldin baduzu ezagutzen. Random bat etortzen Hori. den kontzertura ikustera zu eta zura bestiak dakizkera oso berezia da. Ez da kaso igual hemendik Iruñerritik aterata ez, jendea joatea zuen kontzertu atera eta... Bai. O etorri dela jendea gu baita ere ikustela edo halako gauzak. Bai. Zertan bukatu dunez? Broma bateko Bai. Beldurra ematen du ere? Bromatako zerbait edo nahi etzen uten zerbait sortu zen utenean, eta gaur egun zaretena ikusita, ez dakit beldur pixko bat ere ematen duen. Nik uste dut ez. Beldurra ez, errespetua bai, agian errespetua bai. Baina oso lasai gaude zen, azken finan denok ondo pasatzen dugu hau egiten, eta ikusten da ez. Osea, taldea sortzen... Ez gara bizi behar musikarekin. Argi duzue? Bai. Bai. Osea, hobby moduan egiten dugu, Hobby pues igual moduan. vivir de esto también super guay. Bai, baina egiten dugu, gustuko dugulako eta ongi pasatzearen helburuarekin. Ez dakit, taldearen helburua nozbait honetaz bizitzea dela, edo nozbait planteatu duzue, ostras, ze pasako zenez, honetaz bizitzea. Ez dugu planteatu ez. Ez dugu planteatu, eske hori oso utopikoa da, ez? Eta batez egiten dugu ongi pasatzeko, beraz, ez dugu alako ideiarik. Zuen entsaio lekuan gaude, erranen dugu eta kamaran ez delako horrela ikusten, ait txikia da. Oso Nola txikia. sartzen zarete hemen denak? Pues sartu alden moduan eta zarata pues alden moduan aguantau. Bai, akustika txarra dauka, eta espazio Oso xumea. Planteatu duzu hemendik ateratzea? Segunen batean Hasieran ez geunden hemen. Gauza gu egon ginen Arrobin, badela Antxoaineko gazteleku moduko bat, eta horren txaiatzeko, guk hemen ez dugu ordaintzen, han ez dugu ordaintzen. Ez genuen ordaintzen barkatu. Baina hori, salak diru asko balio dute, guk ez daukagu dirurik, eta ona mugitu ginen zen hemen alduguen txaiatu larun batetan, igandetan ez genuen soilik astean zehar eta oskatu behar zenuen ordua. Eta hemen postea zierta libertad. Entsaioetan konstanteak zaretela errango zenuketen. A ver. Bueno, ni 2 euro etorri naiz eta biletan entsaioetan zineten. Bai, a ver, Orokorrean, bai. No. Orokorrean bai, kontzertuak ditugunean bai, Bueno, claro, hori. Kontzertuak ditugunean bai, o diska prestatzen dugunean bai, baina bestela... Paroi bat dugunean plan hilabete bat kontzertua edola, ez gara elkartzen ni bai. Ez. Bakotxak egitea lana bere etxean, ez? Bai, etxeatzea bakoitzak ere etxean eta gero etortzen gara hona, jartzen ditugu idea komunean eta... Pero konstanteak ez gara, ez da ere. Bueno, boladak dira, vamos por temporadas. Eso, por temporadas. Bai. Orain, udako denboraldia datorrela edo, nola ikusten duzue? Orain bai lan gehiago egin behar dugula, zeren azken finean sartuko gara EP berri bat grabatzera, eta horrek lana dakar, eta gero hori, kontzertuei begira eta udan izango ditugu nahikotxo, urtean zehar, nahikotxo izango ditugu, eta prestatu behar dira. Claro, ez da berdina orain jo dugunarekin, ez dauka, badauka zer ikusira, baina sartzen dugu kontenido berri asko. Ideia berriak, detaile gehiago abestitan, eta hori landu behar da. Bai. Eta elkartu behar gara hori lantzeko denon artean. Ez bakoitza bere etxean. Hori da. Taldearen berezitasun bat eskatzea erraten badizuet? Berezitasun bat. Zer egiten du mendekuk berezi bertze talde batzu? Pues, kontzertuetan showa ematea, ez? Bai. Gara pizkat show eta, pues... Hori ere jendeari gustatzen zaio eta publikoarekin baita igotzen dira lagunak abestera kontzertuetan eta hori da gure esentzia baita. Zenbat zarete eszenatoki gainean? 5. 2 gitarra, baxua, bateria eta abeslaria.
Wow, lekua ikusita. bai. Ja te digo, eta gainera udan hemen montatzea kriston beroa, sobrau. Entxaiotan kriston beroa, kriston zarata, ja... Aguanta ezina... Gimnasiora joan beharrean ez? Antzekoa, sudando, bai. Sauna bat bezala dago. Ez dakit urte hauetan erronkarik edo izan duzuen edo aurkeztu zareten momenturen batean erran duzuela, ostras, ez daki. Osea, ez dakit aldaketaren bat egon den joan etorriak egon diren urte hauetan taldean, etorriak bai, erran duzuen bezala, ez? Baina ez dakit joan etorriak egon diren, plantatu zareten momenturen batean, esto no lo pasamos, onaino. Erronka hasieratik bazen, ondo pasatzea, bostoak ondo pasatzea eta joan etorriak bai, hasieran beste gitarra batekin hasi ginen, frogatzen, baina, bueno, azkenan ez ginen oso ongi ulertzen eta sartu genuen, bueno, bera taldetik joan zen, atea zen, eta sartu zen Jon. Eta bai, Jonekin, igual hobe funtzionatu gula hasieratik, ez? Eta... Hobetu ulertzen ginelako. Ze beharrezkoa denez, talde batean erlaziona egotea. Bai, guk adibidez hori, kontzertu aurretik edo, ez askotan elkartzen gara o afaltzeko, o bazkaltzeko, Kontzertu eta gero jartzen gara, como los kristos, denok elkar. Bostak elkar, kuadriarekin jartzen gara, pues como los kristos, eta oso gustora gaude bostak. El buen rollo muy importante, bai. Bai, oso giro ona. Baita, pues, ja proiektu pertsonala dugunez, pues ja ez dugu esaten ja hasta aquí o lo que sea, osea, ez gara llegatu punto horretara, porque da gure proiektua, sartu ditugu kriston orduak, esfortzua, sakrifizioa, eta niretzat ja parte de mi vida. Hasieran kamera atzean izkoten egon gara eta galdetu dizuet ea CD fisikorik zenuten, ez errandia zuen. Autu bat da, edo prezioen asunto batengatik da, edo... Aztu zitzaigun ateratzea, gauza... ez genuen diru ateratzeko... Hori da. Batez ekonomiko, osea, problema ekonomiko bat izan zen. Atera nahi genituen CD fisikoak, baina utzi dugu... Luzatu dugu... Bai, luzatu dugu, eta azkenean uste dugu orain ez duela zentzurik ateratzea fisikoan, zeren EP bat aterako dugu, eta horrekin bai aterako dugula. Argi dugu aterako dugula. Eta zerkera ematen du zerbait fisikoa ateratzerak gaur egun, teknologiak hau entzuteko gero eta zeltasun gehiago hartzen dituenean. Nik uste du pixkat betiko tradizioa izan dela, ez? Talde guztiek egite dute, zergatik gu izango gara ezberdinak, eta nik adibidez bai, nik gustoko dut taldeen diskak erostea, nik musika saiatzen naiz disketan entzutea, eta hori. Kotxean, eta bai, azkenan etxean ditudan diskak, nire bizitzat erosituan diska guztiak ditut etxean jarrita, eta ikustea hori baita da gure lurraren musika, gure lurraren esentzia, eta izatea etxean, eta entzun izatea diska batean berezia da. Eta ilusioa egin behar duela, ez? Zuk egin duzun CD bat izatea eskuetan, no ikustu. Musikarien zerbait izango da, denek berdin arratzen dute, berexia dela ez, eskuetan izatea CD bat, portada ikustea, letrak, oezor izatea, irudiak, musikarien zerbait da, nire kasuan nik ez dut erosten, baina eski ez dut non entzun gaur egun. Kotxean ez dut CD-rik sartu, ordenadorean ez dut CD-rik sartu, ez, akaso nik erabaki nuen, listo, nik Spotify dut, eta jazta. Osa, ni etxean entzuteko bai du, baina entzuten kotxean bai, baina ditut etxean, pues, egun diska dela. Eta nik uste dut ere, ilusia egiten duela, zen azken finean zuk kriston orduak sartu dituzu, eta es como el reflejo de tu trabajo, ez? Bai. Todo se refleja ahí, nik uste dut, horregatik dela batez. Bai, eta betiko zentzia, diska fisikoa, eta orain jarri da de moda los vinilos, eta hori bai entzuteko ez dugula etxe da. Eta gaina garestiago dira. Eta gaina garestiago bai. Ze asmo berri ditu mendekuk emendik antzinera? Estudian sartuko zarete? Bai, hori da, EP berria grabatuko dugu, 5 abestikoa, eta aurrekoarekin jarraitzen, ez? Jendeari gustatzea gura abestiak, kontzertuetan
ondo pasatzea, Eta abesti ezberdinak jotzea kontzertutan, eta abesti berriak entxaiatzea. Ja, betiko abestiak entxaiatzea eta jotzea, ja, nahiko azkar nekatzen gara. Bai. Gur abestietaz eta. Abestietaz asko, bai. Oso azkar. Akaso honek ere repertoria aldatuko du? Bai, izan daiteke. Bai. Osea, Kenduko ditugu diska zarraren abestiak, eta sartuko ditugu... bueno, kenduko ditugu... Bai, desente. Utziko ditugu 3-4 abesti, gero bertsioak eta EP berria. Ibilbideko kontzertu bat aukeratzea eskatzen badizuet? Lehenengoa. Txantrean izan zen, Txantrako jaietan aurkezten genuen taldea, aurkezten genuen diska, osea, era como, te la jugabas a todo. Eta gaina kuadrillaren aurrean, jende guztiaren aurrean, eta kontzertu bikaina. Pankarta bat atera zuten, izan zen. Hortik ateratzen da ere milaka historio bideoklipa. Osea, argi genuen haiengatik egingo genuela besti hori. Eta hori da beraien. Errango zenuketen Iruña herrian, edo Nafarroan, taldeak aurrera jarraitzeko laguntzarik dagoela. Enago ekonomikoaz hizketan ari. Baizik eta taldeak kontzertuak emateko ez dakit sare baten faltan botatzen duzu, azkenean zuek autogestionatzen zareten horretan ere imaginatzen dut ate pila bat, ez dakit zuek ateak jotzen dituzuen edo beraiek zuen gana jotzen duten, baina ez dakit sare bat edo zerbaiten falta botatzen duzuen, ez dakit zuen kasuan gaztetxeak diren zuen sarea edo ez, edo hortan mugitzen zareten edo ez, baina ez dakit kontzertuak emateko lekuren bat faltan botatzen duzuen. Ez. Ustut normalean ez, osea, normalean guri deitzen digute, bai gaztetxetatik, txosnetatik, hainbat lekutatik, baina aurten adibidez, toki ezberdinetara irekiko garela, ez? Goaz adibidez zentralera, joko dugu segituan La Pestilenciarekin, etortze dira Kolonbiatik. Jotzera eta joko beraiekin. Hori, eta irekiko gara igual leku ezberdinetara. Baina orokorren ez dugu somatzen falta hori, ez? Ez. Deitzen gaituzte, jotzen dugu leku hortan, jendea oso jatorra. Berdin zaigu eszenatoki handi bat, o gaztetxe bat, o taberna batean. Gure esentzia galeko musika. Eta, de donde nos llamen, bienvenido sea. Ez dakit, mezuren bat baduzuen edo 16-17 urteko gazte batzuk talde bat egin nahi dutenak. Zer mezu zuek zuen taldea sortu zen utela, ez dakit zer rango zenun nieken gazte hori? Zailtasun asko izango dituztela, baina azkenan posible dela, guk egin baldin badugu, eta ere ezagutze ditugu beste talde batzuk oso gazteak zirenan hasi direla, eta hori, zailtasunak egongo direla, baina ez desanimatzea, azken finean pena merezi duela, eta animo. Pena merezi duela, saiatzea zerbait ezberdina egiten, estilo berdin hortan barruan, baina zerbait ezberdina egitea, bere esentzia sartzea, bere abesti propioak sortzea, egitea, disfrutatzea prozesu hortaz. Bai, ez? Bai. Ez dakit mezuren bat bidali nahi duzuen, edo zerbaitek geratu zaigun taldeari buruz ez duguna hitz egin, ez dakit baduzuen zerbait gehiago errateko edo hor geratu zaizuen zerbait, ostras, hau ez dugu erran taldeari buruz eta niretzat zaigu interesgarria. Nik uste dut ez daukagula ezer gehiago, ez? Ez. Orokorrean, no. Orokorrean, bai. Nik uste dut esan dugula dena. Denok elkarra nahiak bezala eta listo, ez? Ea horrela jarraitzeko aukera duzuen, eta ea taldeak jarraitzeko aukera duen, eta ea kontzertu batean ikusten garen. Bai. Mila esker. Eko lizkarra, bella daru
Dueroeran, irrita malko batera, ez zitek hasi kalean, elkarrekin sortutako araitasuna. Ilutasuna, zuekin batera, etxetik iez egin genuen, aldi bakoitza, gure izana bikotzen, bizipen bakoitzean, erortzen baginen, zentota aurrera. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.